Irlanda! Gora Irlanda! Gora Irlanda! Gora Irlanda! Freddy, ez gaude Madiganen tabernan, Freddy. Gora Irlandar Errepublika. Ah! Aspaldiko partez monarka batek Irlandan jartzen du arreta eta iraindu egingo dugu. Inork ez dio eskatu errege horri etortzeko. Irlandarrok ederto moldatzen gara bakarrik. Hori da! Haren amak, Victoria erreginak, bai inoiz ez zituen irlandar soroak bisitatu izan nahi, baina Eduardok bai. Akaso irlandarrok ez dakigu zuzen jokatzen? Irlandarrok geure ideia propioak ditugu. Guztiz ados! Begira, Teddy, Eduardo gure aldean ez da hain desberdina. Whisky ona gustatzen zaio edonori bezala. Ta, ba, libertino xamarra da, bai, baina kirolari ona ere, bai. Kirolari. Erregearen bisitak diru sarrerak ekarriko dizkio Irlandari. Eta hori, onuragarria da herriarentzat. Onuragarria zertan? Portuko lantegiak ikustea besterik ez dago. Denak itxita. Hori da, hori da. Langileek jasotzen duten gauza bakarra, ostikoak dira. Ingelesen ostikoak eta irlandarren ostikoak. Langileek ere beraien eskubideak dituzte. Ah, eta hori diote batzordean, eh? Badira, badira. Beraien herria, hiru txakur txikiren truke saltzeko gauza direnak. Eta era berean, gauza direnak, belauniko jarri eta eskerrak emateko Irlanda bezalako herri bat izateagatik nahi duen edonori saltzeko. Baina mesedez, politika gehiagorik ez gaur gauean. Judasen ondorengoak horixe besterik ez. Jainkoa arren! Zer dela eta sentimendu zurrunbilo hau? Zerk iratzarri dit? Agian zure axolagabetasunak musukatu zaitudanean. Nire diskurtso ergelak. Izeko Julia gaixo. Laster bera ere izango da itzal bat. Patrik aitona eta haren zaldiarena bezalakoa. Laster, denok izango gara itzalak. Egunkariek arrazoi zuten. Elurra Irlanda osoa zuritzen ari da. Elurra ari du, ekialdeko lautada ilunaren gainean. Jendez hustutako muinoen gainetik, mara-mara, alango aintziren gainetik. Eta urrunago, mendebalderuntz. Mara-mara ari du, Shannongo ur ilun eta nahasien gainean. Pentsatzen ari naiz orain, inoiz bizi izan diren horiengan guztiengan, garaien hasiera hasieratik, eta neure buruarengan, mundu triste eta goibel baterantz doan honengan, nire inguruko guztia bezala. Elurra mara-mara ari du. Mara-mara, Irlanda osoa zurituz. Gure arbasoak hazi eta bizi izan ziren mundu hau. Elurra ari du, Michael Furey lurperatuta dagoen hilerri bakarti horren gainean. Mara, mara ari du unibertsoaren gainean. Eta bere azken amaierako jaitsieran bezala, bizidun guztien gainean, eta hildako guztien gainean.